Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Kaixo, Beatriz! Hau, Estitxu! Bueno, oraingoan 8. saio hontan, feminismoaren 3. olatu azalduko diguzu, eta feminismoak karekin eta pluralean. Bai. Ze garaitara eta ze herrialdetara joango gara oraingoan? Bueno, kokatuko gara, gutxi gora bera, ziko dugu kapituloa edo saioa, 50. hamarkadan estatu batuetan, eta ia gehienan gertatuko da, baina estatu batuetan gertatzen den guztia, gero jungo da zabaltzen poliki-poliki, Europara eta gure gana Euskal Herriera ere heldu arte. Eta lusatuko gara ja, 1950. urtetik, ja, ia gaurko saioa eta aurrengo saioaren artean, ja gaur egun arte. Eta nolabait, segatik ka hori, zeia feminismo puntu bat heltzen da, nun agertzen dira feminismo hildo ezberdinak, ez? Ba, feminismo liberala, erradikala, klase feminismoa, ekofeminismoa, materialismoa, orduan pixkaia hitz egiten dugu, ziberfeminismoa ere bai, ja, feminismoak. Feminismoaren barruan, baina feminismo ezberdinak. Eta, bueno, 1950. hamarkadan estatu batuetan, zer irudikatu behar dugu, ze gara izan? Bueno, ez dakit ikusi duzen pelikulak, La Mona Lisa, adibidez, pixkat ikusteko ideia, bale? Estatu batuak, 50. hamarkada, emakume zuriak, pixkatanak etxe horietako adosatuak, zenarra zaintzen, umeak, gazteak, danapolitak eta derrak, ba, pixkat kokapen geografikoa eta historikoa hori, ez da? Orduan, hor kontua izan zen, badaukagula, lehenengo eta bigarren mundu gerra bitartean, ez? Emakumeak egon zela, edo bai sufragismoaren alde borrokan, edo bai gerran bertan borrokan, eta gerraren inguruko lanak egiten, eta papatean heldu ginen hori, 50. hamarkadara Amerikan, eta hor, hasi izan fenomeno berezi bat gertat, eta zan, emakumeak oso gazte, beraien high school edo hortan, ez? Ba, institutua izango genuken hemen, hasten zela ikasketak usten, eta etxeko andre gisa bere bizitzan etxeko andrea ama eta emaztea hiru roloiek bihurtzen ziren guztien amets eta guztien hildoa, ezta? Orduan hor nolabait emakume guztiak ezian sartzen eredurren barruan, badaude emakume batzuk zeintzuk ez zuten bere buruan eredu hortan ikusten eta hasi ziala ba hor depresio kasuak, antsietatea, segabetasuna eta hor ikusten zela nolabait zerbait gertatzen ari zela ze bigarren eta hirugarren olatuen artean, eta hau da berezia orain arte, olatu distantzia denboran luzea izan da, baina kasu honetan, sufragistak Amerikan, 1917 guruan lortu zuten sufragioa, ez da? Eta batean, 1940. urtean, emakume hoien askoren amonak izan ziren sufragistak. Eta tarte hortan zer gertatu zen, nola da posible sufragismotik eta emakumeak kalean borrokan eta lanean aritzetikan, denek nahi izatea, ba, bueno, familia oso... Bai, ba, pixkat horretakoago figura bat, feminismoaren barruan eta feminismo hildo bati izena jarri ziona nolabait, nola Betty Friedan, berak, 1963. urtean, nolabait emakume askok sentitzen zuten azegabetasun hori, sentimendu hori, ondo eza horri, izena jarri zion, eta jarain zuzen ere jarri zion izenik ez duen ondo eza. Eta bera jaso zuen feminitatearen mistika liburuan, eta norabait bihurtu zen liburu hori eta bere obra feminismo liberalaren oinarri, ez da? Eta hor bera norabait kontatzen duena da, emakumee norabait diko, etero izendapena emazitzaiela etxeko andre gisa, bale? Gizonek sortutako eredu moral bat inposatu zitzaiela emakumeei, eta norabait helburua ez ala hainbeste emakumei zoriontasuna ematea edo bilatzeko, ez bezik, eta nolabait kapitalismoaren beharrak asetzeko eta susperraldi ekonomikoa berpisteko. Zet, gatoz, bigarren mundu gerraren amaieratik, orduan gizon asko gerrara juntzean, gerra egitea, bueltatzen dira Amerikara, ez daukate lanik, asko gainera mutilatuta eta edo nola etorri zian, bueltatu zian Amerikara, eta bestetik, garaiko industria guztia armamentuari lotuta, gerra egiteari lotuta zegoen, da batean gerra bukatu zen, eta orduan enpresa asko eta industria asko eraldatu egin behar izan zuten. Orduan armak egitetik eta industria armamentistikotik, nolabait, ba, elektrodomestikoak, labadora, frigorifikoak, olako guztiak, ez? Orduan nolabait Betty Friedanek betezia da, emakumeak konbentzitu behar izan zituztela, eredu moral berri hortan, zartzeko, ez, enkorsetatzeko eredu moral berri hortan. Nola konbentzitu zituzten? Ba, garaiko publizitatea, modaldizkariak,
komunikabideen bidez, eta are gehiago, baita irakasleek, terapeutek, psikologoek, adituek, dana zan nolabait eredu berri bat saldu nahian, eta eredua zan hori ez, emakume gaztea, etxeko andrea, umeak zaintzen, senarra zainduz, eta hori zala bere... Desiratik ere, bai. Ez, asko. Mm-hmm. Mm-hmm. Gero, 1976an, nau sortu zen, zer da eta zer gertatu zen bertan? Bai, nolabait, Beti Friedanen liburua atertu zenetik, hasi zian ja nolabaiteko ahotsak entzuten, eta hor, 1976an, Beti Friedanek beak lehendakari gisa sortu zuten, nau dala, National Organization of Women, lehenengo elkarte potentea, edo historian potentea, Amerikan sortu eta feminista, ezta? Eta hor nolabait, feminismo liberalaren oinarriak txertatu ziren, edo sarri ziren markatu. Ba, nolabait, emakumeak eta gizonezkoen artean, desberdintasun egoera badela, baina egoera dator hori desberdintasunetik, ez apalkuntzatik. Orduan, hauek liberalek eskatzen zutena zen, nolabait, sistemaren edo legediaren erreforma berdintasuna lortu arte. Badidez, lanean diskriminaziorik ez egotea, edo bai unibertsitatean, politikan, parekidetasuna egotea gizon eta emakumeen artean. Baina nolabait, hori, ezberdintasuna, legediatik zetorrela. Orduan, sistemaren erreforma eskatuz berdintasuna lortu arte. Hora dibidez, beste gauza batzuk, beste gai batzuk, abortua gisa, aparte geratu zian, eztabaidatik kanpo geratu zian. Eta hor, ja, denborarekin, bai sortu zirela eztabaidak feministen artean, emakumeen artean, taldeen artean, nolabait, hau da dana, horrela lortuko dugu guztia, orduan hor. Eta hola iristen gea, aurreko atalean, ba, entzulei jarri genien galdera edo amura, ez? Galdetu genien, ea ze bi feminismoren arteko talka eman zen garai hartan, eta Beatriz, esan, ikusi ditugu liberalak, eta zeintzan talka egin zuten beste... Bai, beste talde izan, erradikalak, bai? Eta gero, segurunik denok ikusi dugu logotipo bat, ez, emakumearen ikurra, ez, borobila eta gurutzea, eta barruan ukabila sartuta, ez da? Bueno, ba, hoi da erradikalen logoa. Eta ze kritika egin zieten feminismoari? Bai, Beti Friedani eta feminismo liberalari nolabait egiten zuten kritika zen, kapitalismoa eta patriarkatua nolabait konfunditzen zituztela, kapitalismoak esplotazioa eragiten digula, baina patriarkatuak emakumei opresioa eta zapalkuntza egiten digula, gero nolabait, emakume bakoitza lan individuala sala berdintasuna topatzea. Etxetik atera, lana topatu, norberaren lana, ez lan kooperatibo bat edo kolektiboa. Osea, liberalek individualki egiten zutela hori. Bai, hori da. Zutela... Bai, pizka kritika hortez etorren. Gero, eraberean, erradikalekin ere, beraien esan duten, nola uste dezu bakarri legeak aldatuta lortuko dugunik berdintasuna, bai? Egia da, eta gaur egun, irurogeta hamar, larogei urte eta gero, dakagu, ez etxe dela nahikoa, baina egia da momentu hortan, legeak ere ez zirela parekideak, orduan hori erigi behar zela argi zegoen. Nahikoa zan, ez, eta hortarako horrela ilduzian erradikalak, ez da? Eta gero horre radikalekin izan zituzten ez da bila potenteak eta feminismoaren barruan gatazka handiak hor Amerikako eralegiaren inguruan, abortuaren inguruan, lesbianismoaren inguruan, eta hori norbaitek ikusi nahi bali mandu pixkat giroa eta pertsonak protagonistak eta horre dago serie bat, telesail bat, Miss America, eta pixka kontatzen duela liberalen eta radikalen arteko gatazka horiek, ez? Pixkat jarritu. Oso ondo, bueno, erradikaletaz hitz egingo diguzu jarraian, baina lehenago pixkat girotzeko, ba, Janis Joplinen kanta bat. Entzuko. Bueno, a ver, kontatu pixkate feminismo erradikalak zein ziren, ze nola sortu zen, nola garatu zen. Bueno, erradikalen nolabaiteko manifestu sortzailea edo noiztik esan dezakegu, bueno, hau da erradikal feminismo erradikalatik hemendik hasten da. Norlabait jartzen dute 1976 urtean Chicagon ospatu zen konferentzia bat, National Conference for New Politics, eta bertan ere hitz hartu zuen Martin Luther Kingek, pentsa. Eta horre emakume talde batek aurkeztu zuen manifestu bat, To the Woman in the Left, eta pixkat hortxe kokatzen da manifestu hortan, kokatzen da feminismo erradikalaren jaiotza, ez? Hor, beraiek esaten zuten aztan, zapalkuntzaren jatorrira, errotara, sustraietara, jo behar zela.
Ez, nolabait, hortik radikal, ez da erradikalismotik, bezik eta sustraietara jutea, eta sustraian zazegoen patriarkatua. Hor, nor, garai hortan, 67, 75 urte bitartean, nor, emakume gazte asko bildu ziren mugimendura. Gazteak, bakesaleak, ekologistak, antirrazistak, esker mugimenduaren partaideak bildu egin ziren, eta nolabait, zan zaren, bueno, feminismoak orain arte bide luzea egin du, baina orain ja teoriatik praktikara egin behar dugu salto, ez? Eta nola egin praktikara saltu hori? Eta beraiek nolabait zituzten bi lan hildo. Batetik, feminitatearen eredu bakar horrekin austea, bai? Emakume izateko modu asko zeundela nolabait, eta emakumeak norbere korputzaz jabe bihurtzea, egitea, eta gorputzen anistasunaz ere aditza ematea, ezta? Orduan, beraien, ikusten zuten azan, nolait, azalpen teorikoa, ez? Nola justifikatzen zuten guztia. Nolait, patriarkatuak sortzen zituela generoak, ez? Generoetako bat, femininoa, zegoela, zapaltua. Zapaldua egotean, kasta seksuala, bihurtzen da, orduan. Kasta seksual hori, zapalduta mantentzeko, kontrolpean, esan behar dugu. Orduan, patriarkatuak kontrolpean mantentzeko, topatu dituen bibideak, alde batetik familia eta eskontza, eta bestetik seksualitatea. Ez, ba, gure gorputzengan eragiten den indarkeria, ugalketan kontrola, orduan behar izan dut, bi esparroiek dila nolabait irauli behar dienak. Bai? Eta, bueno, pixkaten zein izan du dira feminismo erradikalaren ezaugarriak gara hartan? Bale, orduan, batetik esan duguna, behar izan dut, borroka politikoa dela patriarkatuaren kontrako borroka. Ze bereientzako patriarkatua, eta gero kontatuko du oso ondo Kate Millek bere liburuan, patriarkatua da menderatze sistema bat, baina sistema guztien oinarrian dagoena. Azpian. Bai. Lehen da biziko sistema, antolaketa sistema, kontrol sistema nolabait, patriarkatua izan zala, ez da? Orduan, ez dagoela iraultzarik patriarkatuaren kontrako iraultza irabazten ez baldin bada, eta feminista liberalekin nolaiteko ezberdintasuna, ez dala nahikoa publikoki, edo espazio publikoa gure ganatzea legen aldaketan bidez, ez. Patriarkatua eta kontrol hori eta zapalkuntza hori etxean hasten zala. Eta hori dator Kate Middleton esaldi famatu hori, ez? Pribatua politikoa da. Patriarkatua etxean hasten da. Gure etxean ditugun familia, harremanak, sexualitatearen zapalkuntzaren bitartez, nolabait. Eta ze ekarpen egin zituen feminismo erradikalak edo? Bale, pixkat bide berriña jarraituz, ez? Protesta handiak egin zituzten, desobedientzia zibila, autolaguntza zentruak, eztabaida talde asko sortu zian, nolabaiteko gaur egungo emakumeen etxeak eta emakume taldeak eta pixka jatorria handik, ez? Eta gero, seksualitateari lotuta, ginekologia eta medikuntzan esparruan lorpen handiak izan zituzten, emakumentzako antisorgailuen erabileran eskubideak lortu zituzten, abortua, klinika bereziak emakumentzako, gogoratzen baldin bazarete aurrekoan komentatu genuela Emma Goldman, sovietarra zana, estatu batuetatik deportatu zutela, eta bere lan handi esan zan, antizorgaiuak nolabaiteko erabilera sustatzeagatik, eta hauek lortu zuten, ez, ja, pixkaten morarekin lortu zuten. Eta gero, maiganean jarri zuten baitare, nolabait, heteroseksualitatea, eta hauk beste aukera batzuk ere bazen duela, lesbianismoa, hauek seksualitatearen gaia nolabait, maiganean jarri zuten. Bale? Orduan, hor bai, komentatu zen alde batetik, lesbianismoa, baina baita ere pornografiaz, prostituzioaz, ari zian, abolizionistak, eta gero, seksualitatean alabait esaten zuten, patriarkatuak bazituela gure seksualitatearen bitartez gu zapalduta mantentzeko, ezta? Bazala, ugalketa, hori, ezen aukeratzea amai izan ala ez izan, edo indarkeria adibidez, ez? Eta hor badaude bi liburu, ez dira garaikoak, oraingoak dira, baina oso interesgarria direna batetik Bigareloren historia de la violación, bortxaketaren historia, eta nola kontatzen duen hori, azkenean, bortxaketa batez da gizon batek emakume bati egiten dion delitua, edo, ez? Ez da, genero maskulinoak, genero femeninoak kontrolpean mantentzeko seksualitatean oinarritutako estrategia, ez? Indarkeriaren bitartez. Eta horrekin lotuta, Nerea Barjola, bilbotarrak egindako tesian oinarritutako mikrofizika sexista del poder liburu atarron kontatzen du nola belaunaldi sortzen den zerbait
gu emakumeok sexualki kontrolpean mantentzeko, ez? Indarkeri sexualaren bitartez gu kontrolpean mantentzeko. Eta horren erradikalek augustia nolabait salatu egin zuten eta mai gainean jarri. Primeran, bueno, erradikalen artean autore batzuk edo pixka azalduko dizkiguzu, lehenengoa Sulamit Firestón, a ber, ze karpen egin zuen. Bai, berak nolabait esaten zuen gizartea, berak idatzen zuen liburua zen sexualen dialektika. Eta berak nolabait kontatzen duena da, sexuaren araberako, edo generaren araberako banaketak, eta lan munduan egiten den banaketa hortan, emakuma geratzen da kasta gisa. Gizona gainetik eta emakumea kasta gisa, ez? Eta egiten du paralelismo bat, familia eta sistema kapitalistaren artean, ez? Orduan, haidez, bikote barruan, familia batean, gizona izango litzateke sistema kapitalistan nagusia, emaztea izango litzateke sistema kapitalistan produkzio bideak eta semealabak proletaria doa. Ez nola, epizkatola paralelismo bat egitek du. Gero, bueno, Germain Grin da beste autoretako bat, eta bueno, bere karpena zein izan da. Bai, bueno, bere biliburu ezagunenak La Mujer Eunuko eta La Mujer Inkompleta dia, eta ekarri dugu pixkat, gero aurrerago urrengo saioan hitz egingo dugu transfeminismoaz eta, bueno, justo Germain Grin gero ikusiko dugu nola ez dagoen guztiz ados korronte horrekin, ez? Baina berak aipatzen du, badez, amatasunagatik eta familiagatik eta ezkontzata gero dena usten zuten emakume horietaz hitz egiten du, ze garai hortan gaude oraindik ere, eta nola dana ustean amatasunagatik niaren ukapena egiten du emakumeak, ez? Eta orduan, bere amatasun hori eta bere ezkontza bihurtzen da merkataritza tratu bat bezala, ez? Eta orduan, nola, azkenean emakume asko mantendu dutela eredu hori edo bizimodu hori mantendu dutela, ba, segurtasun truke baten ordez, nola bait, ba, beraien ez estapena, ez? Adiez, gaur egun ja ez da inoikoa, baina nire ama adibidez edo nire amunak dana utzi zuten ezkontzerako garaian, ez? Ez dago hain urruti ez da ere. Eta, bueno, gero goaz, Kate Milleten gana, lehen esan ezun bezala bera izan zen, pribatua, politikoa da esan zuena, eta patriarkatua deskribatu zuena ere bai, ez? Haber, zer da patriarkatua? Bai, Kate Milleten norabait erradikalen mugimenduaren norabaiteko obra, nagusia edo biblia idatzi zuena, ez? Politika sexuala liburua, 1970-an argitaratu zen, eta berak nolabaitek jarri zuen, bai feminismo radikalaren oinarriak, eta baita patriarkatuaren definizioa gaur egun ulertzen dugun moduan, ez da? Orduan berak nolabait esaten du, hori erradikale jaso zutena, ez da? Patriarkatua dela emakumeak edo sexu femeninoa zapalduta, mantentzeko eratutako sistema politikoa. Beste guztien oinarria da, arraza eta klasea, baino sakontasuna handiagoa duena. Hau da, arraza emakume beltza izateagatik marginatuta izango zara, edo emakume pobrea izateagatik, baina emakume txuriak eta aberatsak bai, emakume izateagatik. Hau da, lehenengo menberatze sistema dala sexuala. Berak aipatzen du, politikoa zer da? Politika da, pertsona bat edo talde bat menderatuta izateko antolatutako sistema. Beraz, sexuen arteko harremana politika da. Eta patriarkatua berez, politika sexuala. Pizkat, nolabaiteko marko politikoa ematen dio orain arte pribatua sanari. Eta nola egiten du patriarkatuak emakume menperatzeko? Bueno, Kate Milleten esaten du, nolabait patriarkatuak bi erraminta dituela edo, ez? Bata dela, bi printzipio dituela. Bata da, arrak emea kontrolpean mantentzea, eta bestea, ar gaztea kontrolpean mantentzea. Bai? Hori batetik eta bestetik, nolabait indarkeria erabiltzen duela instrumentu gisa, eta sozializazioa. Sozializazioa nola? Genero sozializazioaren bitartez. Horregatik, bai Kate Millet, bai erradikalak, dia genero den abolizionistak nolabait. Ze horrek mantentzen gaitu patriarkatuaren zareetan nolabait ere. Eta bueno, pixkat kontatu pertsona bezala nolakoa zen, edo ze ibilbide eduki zuen? Bai, bueno, hemen dazkagu bi protagonista nagusiak, ez aipatu dugu liberalen artean Betty Friedan eta radikaletan Kate Millet. Betty Friedanek ere idatzi zuenean bere liburua bere esperientziatik atara zitzaion nolabait. Emakume bezala aurdun geratzen zen bakoitzeko lana galtzen zuen, bere bikotearekin ere arazoak, azkenean banatu egin zian. Zelan egiten zuen? Kasetaria, ez ditxu. Orduan pixat bere esperientziatik, ez da? Eta orduan Kate Millek ere bere esperientziatik
eta bizitza korapilatsua eta zaila izan zuen. Berak idatzi zuen bere autobiografia bat, nahi balimena dezu oso interesgarria da, Viaje al manicomio, eta berak bertan, Kate Miller bipolarra zen. Ordan hor, kontatzen du berak nola zenbaitetan ingresatuta izan zen manikomietan edo psikiatrikoetan, bere borondatez kontra, medikatuta, eta pixkak kontatzen du bere bizitza, eta oso gogorra da. Eta gero bai, izan zuen eskondu zen gizon batekin, gero maitaleak zituen, bere maitaletako batek bere buruaz beste egin zuen, poesia liburu bat idatzi zion bere maitaleari, oso unkigarria eta oso benetan interesgarriak. Azkenean gero eskondu zen, emakume batekin, hor artearen mugimenduan Nueva Yorken ere ibili zen, mezenas gisa, artista gazteentzako aukerak ematen, eskultorea izan zen ere bai, orduan oso pertsona interesgarriak biak. Baina bai, barrutikan idatzitako bi liburu dira, bai feminitatearen mistika, bai politika sexuala. Bueno, feminismoak ka horrekin, azaldu dizkiguzu liberalak, radikalak, eta pixka bat egin dugu, 70ko hamarkadan, beste korronte batek ere indarra hartu zuen, ez? Bai, Estatu Batuetan feminismo kulturalaz ezagunagoa da Europan gehiago ezberdintasunaren feminismoaz. Eta batez ere Italiakoa ezaguna da gure artean, ez? Eta bere egizatzen zutena da, bai, gizunak eta makumak berdinak gara, eskubide berdinak izan beharko genituzkela, baina ez bata bestearekin parekatuz. Hau da, nolabaiteko emakumeak gizonaren eredua edo eredu maskulinotik kanpo egon behar du, helburua ez du izan behar eredu maskulinoa kopiatzea nolabait. Gu geu emakumeak gure ezaugarri bereziak ditugu eta gizonezkoek beste batzuk. Horregatik ezberdintasunaren feminismoa. Nolabait emakumeak bere baloreak ditu, amatasuna, zaintza, babesa, eta gizonak beste batzuk, eta orduan bakoitzak mantendu behar dituela bere nolabaiteko ezaugarriak. Piskat hortik, ez? Batzutan gertatzen da igual, ez? Lan ere muan edo beste leku batzutan, ba joera maskulinoak hartzeko... Bai, pizkat hori, ba, ez? Badirudi emakumearen askatasun bide hortan edo berdintasun bide hortan eredu maskulinoa imitatzearekin lotzen dugula, eta ez, hauek dena baitaz dute, ez, emakumeak eta gizonak aukera berdinak, baina ez berdinak garela. Eta ez, ba, ezian asko fio, nolabait, ez, ba, legediaz eta justizia eta nolabait gizonek eginda zegoelako, ez? Adiz, bereik Italian garai batean egin zituzten indarkeren kontrako legeak eta berdintasunaren aldeko legeak, eta hauek kontra gertu zian. Ez printzipioekin bat ezentozelako, baizik eta gizonek egindako legeak zirelako, ezta? Eta hor bazituzten gero oso gauza interesgarriak, nolabaiteko emakumen bilerak, bilketak, elmarkun arteko aizpatasuna, sororitatea, batasuna, sustatzeko hainbat ekintza, ekiteko praktikara eramateko, eta didez oso zagunak egin zian liburutegiak, emakumen liburutegiak. Eta Milanera baldin bazoazte, guzaitezde Milango liburu, emakumen liburutegia ikustera, oraindik zabali dago eta oso interesgarria da. Baituzte gero beste gauza batzuk ere oso interesgarriak, adibidez, ba, afinamendua edo kontzeptua ditzen ziotena, eta zan amak gure artean edo haien artean edo nolabaiteko sarea sortzarena, amatasunari ere historian zehar izan ez duen garrantzia ematea, hori Simone de Beauvoirrek ere komentatzen zuen, ez da, garrantzitsuagoa zala bizitzak entzea ematea baino, balore handiago ematen zitzaiola, ba, bueno, nolabaiteko amatasunare maigainean eta balorean jarri. Eta gero, niri oso poetikoa geratzen den kontzeptua estraineta, eta zela nolabait, seguruenik emakume guztio sentitu dugun noizbait. Eta ditzen dute dela, sentimendu bat, emakumeok guztio korokorrean, gizarte patriarkalean sentitzen dugun sentimendu atzerritar gisa sentitzen galera tarteka, sentimendu bat, ez gaudela eroso leku batean, edo kintza baten aurrean, edo hitzaten aurrean, ez egon hori, ezin egon hori, ba, berai, estraineta, ditzen zioten. Bueno, saio bakoitza bezala, ba, entzulei galdera bat edo amu bat botatzen bukatuko dugu, eta ze amu botako diezu azken saioa entzun dezaten. Bale, urrengo saioan jarraituko dugu feminismoak lantzen, baten bat gehiago ikusiko dugu, eta horietako feminismoetako ordezkari ezagun batek bota zuen onako zaldia. Nagusiaren erramintekin ez da nagusiaren etxea botatzen, ez da eroriko. Orduan, zeinek eta zer esan nahi zuen nagusiaren etxea eta erraminta zintzuzian nagusiaren erraminta horiek. Fiskatutik.